Bueno, aizue, beste artista batzuk ere badauzkagu hemen Ateioka. Iskamiska. Kaixo ongi etorri berriro ere Iskamiska lehiaketara. Gaur bi lehiakide handi dauzkagu gurekin. Hombre! Yep. Dira. Epa! Jabon, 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 dikela! Jabon. No, sasoi, arrazeko emutin jonek, Ba, ba, txaketa xixi, xamarraño. Ikustia dire programa hon, bai, eure, guzti, eure, guzti, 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 eta aski ezaguna badira ere, aurkeztu egin guzkizue, talde batetik nire eskerrean, Jose Mari, hola zarazti, kaixo, Jose Mari, zer moduz? Ikiari ondo, bai, ikiari nonatxo, bai, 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 eta... Hey, moitu ez, seitu unbukatu behar diu, eh? Ordu erdi barru, aiako plazan apustu bazakau, eta hau seitu unbukatu behar diu. Bueno, azkarra ingo dugu, baina aurretik, beste lehiakide aurkeztuko izu, ezagutzen duzu, baina... Leon Albeniz, irintxi berriek, aixo, Leon, zer moduz? Gabon, gabon, gabon! Mito, ondo. Mito, oide, mito viviente, oide, Leon Albeniz! Bien, bien, Dios, ondo ahi aiz! Arki, bueno, bueno, bai, izan digunek, presakan atxuk, aia, jun behar diuta, venga, mutxin behiu, zuaitz! Bai, zuaitz! Zuaitz, bai, zuaitz. Zuaitz, alda, ire izena? Bai. Izen normala, ez altzitxano. Ez zeipa, Floreno, Donato, Hilario, Xein Asio. Zuaitz! Tipa egizeiten ni zuaitz egin, eh? Atxaldek. Bueno, honena, Jokoan aste izango da, eta gainera adibili gaur, ze 1000 euro irabazteko aukera izango baita. Eh? 1000 euro? 1000 euro? Drometan adela iz. 1000 euro bat egin nien auk, oietik jekin egiten. 1000 euro? 1000 euro? Nitu ez jarrankatzen 1000 euroko gaztatzen izkendik egunera? Gune hain entorri 1000 euroko batik! Bueno, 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 izu aiz guztak guk apustu nola egiten. Tore, Jose Mari! Habe, bota egin. Hortz! Habe, bota. Galtzen bat, bezamitua. Bestiei, idi paleata traktori eusiko zizkiok. Godurme! I konforme alaiz. Bai, bai. Aztu da horrentzako ordu. Bai, bai, bai. Bera, hain balde horre ordu, noin bai, noin bai. Ea ba, lehenengo galdera. Nori zendatu zuten, 20. mendeko kirolaririk handiena. Jose Mari! Ximodos, hosti. Ez da zuzena, Leon errebotea. Ai, oi, makina, etxe, gondo, izuaitz. Bai, deportistik honena izan dek, Jose Maria Olasagasti. Siglo XX, siglo XXI. Baita, XXII-ene, dios! Ez da zuzena, erantzu zuzena, Michael Jordan da. Zein? Zein? Michael Jordan. Jordan? Jordan. Ba, guztien, segura, izan probata etorri guau, xumai. Ez, Leon, Michael Jordan Chicago Bullseko jokalari oia. Bulls! Bai, zezena ingelesez, eta bataz beste, NBA-ko 6 eraztun irabazi zituen. Zezena galdazka? Zezena, zezka, bueno, zezena bali mazkatzatzea zezendek, eraztun hau zez, ezkala? Eraztunak! Eraztunak gustatzen, ezkala! Oia etzera gustatzen, oia etzera gustatzen. Eraztunak eta... Trigo limpio, eraztunak eta gustatzen, ezkio. Jordan, Jordan! Zeo, kamarai, a kamara. Jordan, ahi atzate, atxezak ondo. Nahi deken ian, eta nahi deken plazan, Azalduai, ire bulzeo zezen oikin. Seia ekarritzen, bali maet. Baita amabide ekartze baituke. Nahi dukena. Eta Jose Mari Olasa aste, anazaldukuet bere idipari egin. Eta mito bibienti egin. Nei erraztun egitea ez ekarri. Zezena, atxalde bando. Zezena, bulz, oik ekarri. Nahi deken nien eta nahi deken plazan. Bolo, eta ben baki aztik. Atxan desapetio zega ordu erdi barruta. Aizu, zuzenen ari gara, eh? Ai, horreti, ba. Harri, za, Mr. Bino, lagun bat. Harri, okiko zue. Oi, politia, gaina, kotxe txikita. Ba, oi, politia, mi, morri segin minik egitea, eh? Pitako mi, bintze, ba. Oxe, oxe, segi ondo, eh? Ba, ondo, eh, arki izente. Adio. Iskamiska! Bai, ondo, eh? Bai, bueno. Gurretxa, atorra eskua. Baina, ez digo, bai, atorra. Hoi bizarra gainea. I, pertsona normalik izaldu, isitatu behar mutilonek edo. Bizarra, elegantea hau txita. Gurretxa da.